uste dut, politxo gondala. Perspektiba neuken, neure idei izan, gulau tema fisiku eta intereseuko atala bakarrik, baina, gero ja, bai nutrizioa, bai tema erentxixak eta ondo ondia. Penie, hainbeste lagune jubileu garire eta jente gitxi, baina rekomendable. Hombre, neuken nolan perspektiba konkreto batzuk. Niri sosten aurretik eibenak oso ondo dauela eta benetan interesgarrixe da, eta ez da izer da, erabiltzen dabe nutrizio kontu eta deporte kontu eta gero aparte diruk eta erentzizak eta horik, eta benetan oso interesgarrixe da eta da hori eta oso gustera. Bai, klaro, danok ezautzen gaz. Ondo, gustora jente gutxi, eta benetan merezi daue. Nik uste dut merezi dauela. Nik ona lehen egun esan da modun ez neuken esperantzarik behigual, etortzeko edo, nik uste dut jubilazioa momentu bat dela, ez dela gauetik goxera etortzen, orduan ez neuken oso argi, baina gero egoera batzuk gaitxik oso interesgarri, oso, da sobretodo, ikuspuntuk eta egoera konpartitzeko. Eta emondaben partetik, esperientzi bat dauke beste jente batekin, orduan horrek esperientziak ezagutzi eta oso aberazgarri. Atalak danak ondo, ez? Neupe batzutan diru kontu eta guteka, baina diru kontu eta tekniko egu da, eta gero animetego jentia apuntatzeko. Hori da, parte hartzie, sobretodo, konpartitzeko. Ze bakotxak era batera eramaten dugu jubilazioa eta konpartitzia oso aberazgarri da. Bale, ni etornaz kursora, eneuken perspektiba handirik, da oso gustora. Lehenengo nien etorri nintzen, esanean, ez bana gustora, ez dagoetu obligazioa eta ena beste egunetan, beste azietan etorriko. Eneuken ez ebentzun de, bai zoze komentarixo, baina komentarixo pixkat katxondeoku, gero hau ez dakiz zertarako zala, eta ez dakiz zer. Baina nik ingo naban jentiai animetako, baina merezi da, bela? Osa, merezi da, benetan gainera. Zein geixa, bakotxak ikusten dau, zein geixa, zein gusturu ebilidan, auketa batzuek ditu egun baten, baina oso orokorrin oso ondo. Osa, neuk esango bat asko behobeto egon da besti baino. Osa, danak orokorrin oso ondo.